Zergatik segurara, de ikastelutik bien mara, eskurik esku kutxaren baita herri gara. Egin adina egiteke, baina ekin ez lor daiteke. Ahorika kutxa daitezen kutxa bebe. Nahaztuen lokarrira, urrats berri biziz lotu dira. Herririk herri lasa dezagun kutxabira. Horroziorra, urrezurra. Lan jaso dugu eta elkartez elkarte, eskuz esku, Agirre Etxeberrirainoko bidea egin du. Barruan, Amets Arzaiuz bertsolariak idatzitako testua dago. Kutxak geldialdi egiten duen herri orotan irakurri beharrekoa. Lur hau ez da gure jabetza. Bizigaren lur hau guretzat zelako promesa ez zuen inork egin. Hemen landatu genuen gure hitza. Eta landare hartatik sortu zen harreman sare mugagabe bat. Sartu legazpiarron, ametsa desira, Saratik Amets Arzaiuz baitago begira.